Bitu, ni e, Euskal Kumea naiz, aziretakoa, ez? Hemen, hemen, txe bertan, ikastola hor jortxe galdakoko ikastolan hasi ginen, gero beste ikastola importante baten, lagoazetan, eta han, mila bosteun e, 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 ikasle daude, pentsatu. Nire zeme alabak, ara doaz, ikastola horretara, eta ikusten dut ez dala zer aldatu. Niri ikastolan ez didaten nire histori erakatzi. Bosgarren mailan, Zaten didate, zerbait ematen zala, baina hamar urteekin ez naz konstienteare Gero ez, di, ez, didate zereman, eman, dena zan Espainiar historia. Espainiar karlistadak, Espainiar erregeak, eta Espainia. Espainiaren imperioa, Espainia. Guta zezer, harrituta. Eta gaur egun, pentsatzen nuen, ja berrogei urte pasadiren lez, ba, nire zemea labei zeu zeirakatziko dietela. Barritu ba, nau, atzerako joan garela. Ire semena agusienak amala urte ditu, ja DBH-ko bigarre maia egin du, eta bigarrenez historia gai auki dago. Birritan, zuzendu behar izan dizkiot mapak eta testuak. Ez dira, ez da, agertzen, agertzen da erdiaroko Espainia, eta ez da agertzen ia Nafarroko resuma. Ez da agertzen, ez dira agertzen Baskoiak. Agertzen da, erromatara horretiko Espainia ikasten dute, eta agertzen dira Zeltak, Iberoak Euskaldunak ez dira, ez gara gartzen, ez Baskoi bezala, Zautrigo ekaristioa, aztu, ez ebes, dira, zeltak, iberoak. Eta begiratu duenean zer gaiti horrela, dira, irurogei, berrogei tamar urte gara jauietako testu espainoelak, ideologikoak, almagro eta kompainiak egindakoak, eurin ideologia horretan dena gara zeltak, zeltiberoak, eta Espainiak erostik dator, eta batzuk esango dute, baina hori jaz dago, bai, bai, Arturo Pérez Bertek, famosoak, Real Akademia Española de la Lengua Castellana horretakoak, esan berri dau, Espainiak iru mila urte ditu. Iru urte, eta dainok harrituta, zer dino honek. Zer dino hori da ofizialki orain dik, Real Academia de la Historia Española esaten duena. Espainia sortu esan zeltiberoetan, eta guk ez gara osartzen. Eta ez gaitu harritzen hori, baina ikastolak sortu ziren hauzo lanetik, gurasoak sortu zuten, nire gurasoak, nire gurasoek sortu zuten kaldakoko ikastola harri sarri, oza, albainil bezala, harriak hartu eta harriak ipini. Eta dena zen voluntarioa, zagoen besterik. Ez genekien bez, etorkizuna zen izingo zen, ze momentu baten amaitzen ziren hor ikasketak. Eta gero, joan bar eskola publikora, joan barginen institutora. Eta ez genekien zer gertatuko san. Baina, garaiaretan jarretan behintzat, alegintzen ziren guri euskal zena emoten, euskal pentsamentu bat emoten. Gaur egun ez dira alegintzen ez, dau kurriklun espanyol bat, Eta hor, emoten dana, ez da kritikatzen. Nik irakaslei eman diet nota bat. Zu, non gaude euskaldunak? Mapau txarto dago. Erantzuna, bai, arrazoi dozu. Bi urte gorago, alaba batuki dot? Bardin, testu bardina. Mapa bardina. Ez dute aldatu, bai, arrazoi dozu. Baina bardin zait. Ez dute hori irakatsi behar, irakatzi behar hau zeltak eta ibilak egon direla. Euskaldunak ez dira, ez dira existitzen. Nafarroko erresuma momentu baten agertzen da, oso txiki, murriztua gaurko Nafarroko komunitate horretara. Ez da sekularan handiagoa izan, ez da existitzen gure historian. Eta horrela oso zaila da, oso zaila da aurrera egitea Euskaldun bezala. Zer gaitik, ez da kizulako Zuk ez da kizulako norsaren, jakingo duzu zer egin aldozun. Ezin da.